galdera! Amonaren, izabaren, bilobaren, lengusuaren, errainaren, auzokoaren, koñatuaren, aitonaren, semearen, osabaren lagunak, nola du izena? Aia, astindu pixka bat burua? Oso erratxa da eta, eh? Aizue, ez duzue ba goinkali ikusten, Maria Luisa, nola izango da ba? Osoa ikusteko irrikiten egongo zarete, ez da? Ai! Aurki ikusiko duzue, bala! Eskarmentu ederra emango diogu, eh? Ikusi. Aupa txotxolo! Aupa txotxolo! Aupa mozolo! Aupa mozolo! Aupa kokolo! Aupa kokolo! Aupa mokolo! Aupa mokolo! Aupa pospolo! Aupa pospolo! Eta orain, ia asmatzen duzuen, nor den txotxolo? Txotxolo! Mozolo! Mozolo! Kokolo? Kokolo! Mokolo? Mokolo! Eta pospolo! A ber, nor da pospolo, nor? Ez da entzuten! Ai, mamaitane! Felipe deik ari zait! Baina, Felipe, gaixua. Hau desgrazia daukana, makinista inkompetente honekin, ene? Yeah!
Izugarri pozten gaitu zuen aurpegi araiak ikusteak. Ez da, Mirri? Ze izan da hori, Mirri? Rock and rolla! Atzo parranda, gaura semarranta, atzo parranda, tira del porrón. Tira, hau purrustara, Mirri, hau purrustara. Tira, ez zaio zue kontuan eduki, Mirriri, badakizue nolakoa den. Bestela, gu, pailazo elegantea gara. Suabeak, lirainak, ez aldala, txiribiton! Mirri eta txiribiton, zuek niri arpa joltzen ari alzarete, eh? Zago eskubiderik, hau zer da, altxamenduaren eguna, ala zer! Oh, akabo, akabo, eh? Traza honetako lagunak edukitzeko, hobe bakarrik. Sayonara! Berdixiok, plasta mortala duk. Txiribiton, aurrerantzean, Mirri eta Txiribiton bikotria izango gaituk. Takabo. Txe, nola antolatuko garen? Tira. I trompeta salea izango aiz. Eta koreografiek nire kontu. Opera, Txiribiton! Trompeta hartuta, txirri baino plastago gaixo gaindik! Ige dantzaretanik abestu? Ni pentsar, bertso guztiak ikasin beharko geniak, eh? Txen, zerbait improvisatu? Bizitza guztia improvisatzen, beti improvisatzen. Ez, gobernu ematen diagu. Txe, zerbait improvisatu duk? Txiribiton keria, txe, guru. Ah, isu, Bingos? Txiribitonek, ta justko ideia izan du. Horixe, txirri berriro fitxatuko dugu. Ondo ditzen zaizu, Merke hori bai, merke, Ia, dei dieza jugun denon artean. Bat, bi eta iru. Txirri! Txirri! Ze beti purruskerietan, Beti fanparrukerietan, baina azkenean ezin duzuen igabe bizi. Igabe bizi, bai, baina abestu ez, bertsuak astuten zeskigulako. Beraz, abestea bada nire kontua, nik aukeratuko dut kantua. Aia, cuidao! Xokiak arten Komeriak ditugu hortzatxoak zaintzen Denak galduta ere eskarak eskatzen Zein
da gure leloa. Burua maituta eskolara buelta, gure kalbarioak askenik eztuta, baina ezin egon bat beti ozpinduta, txein da gure leloa. Behar dugu ia egunero, japonia begietan sartzen zaigu gero, baina gure negarrik ez inork espero, txein da gure leloa. Patu muki eta guzti, doministikua egin taurrekua busti, edukazioneko gauza ez dirudi, txein da gure leloa. Thank you.
Karameloak egiteko, bi goxokin behar ditugu. Hori da, bi goxokin eta horrela sari potoloak eman alizango ditugu. Oso ondo, tira, lehiaketa antolatzeko bi goxokin behar ditugu, bai? Begira, begira, kolorez beteriko gure zozketa mundiala. Oso ondo, eta irabazten duenak etxera kategoriako txirrinda bat eramango du. Ia balenengo lehiakidea nor dugu. Ja. Kus dezagun, ba? Hauxe. Ian orden Nerea Fernández. Nerea Fernández. Nerea. Hola. ¿Qué te llamo? Bueno, hace bala. ¡Opa, Nerea! ¿Qué se hace espriña? Hace bala. Nerea, etorri guapísima. Torri, torri, Nerea. Arratxa León. Arratxa León. Nerea, galdera bat, goxokiak egiten badakizu? Ez, ezta? Baina es. Jatea gustatuko zaizu. Bai. Bai, ederki ba, Nerea, animo eta zorte oleiaketan, txaloa Nerearentzako! Ondo, ondo, eta ikustagun norri biliko den Nerearekin leia! Hau sebera! Tarari! Iker Gutierrez! Arratxaldeon, Iker! Arratxaldeon! Zenbat urte dituzu? Sei. Sei, eta irabaztea gustatuko alitzaizuke? Bai. Oso ondo, irabazle nato bat gure artean, oso primera! Oso ondo, eta dainerak eta Ikerrek Feliper Isabela betetzeko entrenatu egin barrute eta asko gainea, eh? Hori da, guazen etu gantzea! Guazen, Iker! Guazen! Espeziala da, Europako eta Ozeaniako eta Asiako hiritar guztientzat. Baita Ameriketako batzuentzat ere eta Afrikako beste batzuentzat ere, eh? Aixue, mirri handiak, bere kiosko berria, Barakaldon xabaltzea deliberatu du! Aixue, eta erabaki dut, izen postmodernoa jartzea. Ez duzuela esmatzen, zein izen jarri dio dan. Bai, mirriren kioskoa, baina nola esmatu duzu, eh? Zein azkarra esarete!
Baina, hause da lotxagabetasunaren, gailurraren, tontorraren, gaineko, gambararen, telatuaren, antenaren erpina. Aixue, txipiro oitarteko eskatu estit, ba? Kamarero esan dit? Esaldakik irakurtzen, baboli horrek? Ez jauna, ez duk ondoa oskatu, txiribiton. Ez, kiosko-a. Kamarero, matxin salto zopa, meserez. Jopelaz eta fuagraz. Ze kamarero eta ze otxo kuarto. Hau kioskoa da, kioskoa. Ai, bala, egia da, kioskoa. Eta kioskotan prensa idatzia saltzen da, mas media. Kioskero prestua egunkaria, meserez. Minasker. Kontxo, Neil Armstrong, ilargira iritsi da. Urtain eta uzkudun munduko boxeo txapeldunak. Mirri, egunkari honek gutxienez 40 urte ditik. Afastiase, entzunzak irratia. Tolo temosoa, haizue? Txipiroi ogitartekoa eskatu ez dit baberriro, eh? Ogitartekoa nahi duk? Ogitartekoa emango diat beraz. Zei, txiribiton, itxura hona saukak, eh? Eta... Bada, ogitartekoa, hartzak, segi bila! Buruz, Barakaldoko udaltzainek, nire kiosko moñoñoa itxingo didate. Ba, orduan, Hendaiara joan beharko duk. Han, egunkari asko saltzen mendute. Baina, Hendaiara... Beste egun batean joango nauk, eh? Esaterako atzo. Atzo Hendaian nintzen, gaur berriz Parisen. Atzo Hendaian nintzen, gaur berriz Parisen. Traka, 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 tren. Traka, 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 tren. Ari naiz ibiltzen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Txapla, txapla, txalupan. Txapla, txapla, txalupan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Egan, egan, egazkin, egan, egan, egazkin, ari naiz ibiltzen. Atzo Bermeon nintzen, gaur berriz soiluben.
txirrindan, zin izanga txirrindan, harina izibiltzen. Atzo gorbean nintzen, gaur berriz usturren. Atzo gorbean nintzen, gaur berriz usturren. Japa, japa, japa oinez, japa, japa, japa oinez, harina izibiltzen. Gauzatxo bat, zozketan Nerea Fernandezi tokatu zaio lehiatzea, baina, goxokia fabrikatzen ari ginela, ba, lesionatu eta bertan bera utzi behar izan du. Beraz, bere ordez, hemen txedaukagu, Jone Soto, ez da, Jone? Jone, ez emat urte dituzu? Bost. Bost, oso ondo. Bueno. Jone, zek karamelu da gehien gustatzen zaizuna, ze zaporetakoa? Naranjazkoak. Naranjaz, marruizkoak, mentazkoak. Fresa. Fresa, marruizkoak. Bueno, bueno, ez aukera makala. Tira ba, txalo beroa beretzako mesedez eta zorte hon, eh? Oso ondo! Lagunok, ona hemen gure lehiaketako bigarren partaidea Iker Gutierrez Barakaldokoa, 6 urte, tenisa ikaragarri gustatzen omen zaio eta aitarekin bizikletan ibiltzea irtetea. Beraz, haber bizikletara ematen duen, itxasoan ibiltzea asko gustatzen zaio, eta gurasoak eta gelako lagunak agurtu nahi ditu, beraz, txalo zaparra da hau, berarentza! Osongi, osongi, eta haren bepitio zure lagun Felipe, tortzen balin bada, ba, goxoki festa undia antolatuko dugu, zelatik ez? Etorriko ez da ba, Felipe, goxoki festa! Ara betxe dator Felipe! Gure lekuak hartuko ditu, bai? Jone, zure lekua, hause da. Amabi goxoki gorri dituzu, bai? Eta Felipen gehien sartzen dituenak, arrek eramango du txirrinda etxera, beraz, badakizu zerrekin behar duzun, hartu zure postua, bat bi eta hiru, hasi nahi duzunea! Venga, zure lekutik antxune, hori, trampa egin gabe, neska, mendik arrozo edo. Trampoza. Jarraitu, jarraitu, amabi dituzu, eh? Bota, bota danak. Ui, jarraitu, geindak pixka adria horekin, jone. Ui! Oso du. Horatu goitik ere txartu daitezkela, eh? Ai, beste amabi goxoki urdin dituzu. Bai, badakizu zer egin behar duzun, beraz, hasi nahi duzunean. Venga, Iker. Hapa, Iker, iapa. Besuz, hazi narra gote. Iupi. Hapa, Iker, iapa, konzentratu, eh? Ai, ia jasartu da. Ia ba, ui, animo, Iker, ia. Ba, hola bai, ia ba jarraitzen zuen. Bi, primerai. Ia ba, ai, bika naizea, eh? Iru. Eta ikus dezagun zer gertatu dan lagunok, iruna sartu dute beraz berdinketa daukagu, zeinek irabaziko du, noain txesango dugu Pepito. Hau, bero, bero dago, berdinketa, ea zer dion erruleta. Ia ba, erruletan urdina atera da, ikerrek irabazi du beraz, Maria Mesedez.
portatil bat, eta Jone politarentzat izango da, trikitrakoako oroigarri bezala, eta txalo ikaragarria, oso ondo. Oso ondo, bien primeran egin dute, baina azkenean bizikleta Ikerrentzako da, zorionak Iker, hemen txeduzu bizikleta. Gira lagun, nopo, pari hau ez disfrutatzea goaz, gerorte, agur. Agur, guazen, Iker. Guazen, guazen, guazen. Zertan ibiliko dira Mirri eta Txiribiton. Aspaldian ez ditut ikusi, eh? Erre Konstantinopla? Urrezko txampona! Txirri, ipurdi dantzan! Ez, esango diat. Utzi bagean, txirrikume galanta izeta. Gora Euskadi dirulari! Hau da mauka, aizue, iritsi eta urrezko txampun aurkitu! Ha, ha, ha.
Eta orain hirurak berdindu garenez, ipurdiak bero-bero, az gaitezen kantuan, Baldomero! Laila, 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 laila
Txiriton, sentitzen dut, baina etxeko lanak ez dituzue oraindik egin. Beraz, alde. Porru pasa ustela! Beraz, estudiosona eskantonek berri doza puztu nahi gaitik. Alde! Alde, alde! Alde, alde, alde! Txiribiton. Ospa hemendik etxeko lanak egitera. Arr! Opari ederra, eh? Seguru niretzako dela. Edo, akaso zuena da? Zuena ezpada, seguru niretzako dela. Ah! Benetan, ondo merezia dut. Ondo merezia dut. Honelako ore bat. Hainbeste urtetan Euskal Herriko aurrak hain ondo ez hitzeagatik. Irikiko dut? Bai. Irikiko dut. Bai. Haize, haize. Eta zer dago barruan? Opera emanaldi batetarako txartela? Ez! Badakit, orduan, Euskaltzaindiaren iztegien ziklopedikoan? Ez! Aristotelesek esan zuen bezala, gauzak aztertu eta ez lokartu. Badakit zer dagoen, zaldi bat! Ez, orduan, krokrodilo bat! Badakit, ornitorrinko bat! Ba, ornitorrinko bat ezpada, ez dut oparia ezertarako nahi. Ba, noa! Agur, makartur! Desastre geratu dira, eh? Baina hor konpon, Jose Ramon! Aio! Tururu! Nolako pari presoso eta moñoñoa ekarri didaten, eh? Badakit zer den! Pastel erraldoi bat, baie! Txen! Utzi azmatzen, eh? Txen! Piruleta monumentala! Ez esan! Ikerketa xorrotza egingo dut, eh? Ia! Au!
oiutxo batzuk entzuten dira, beraz, katutxo bat izango da! Bai, enauzu engainatuko seguru, Doraemon katu kosmikoa dela! Estaba moro kato ungaiztoa izango! Mickey Mouse katua! Aixue, bakatutxo espada, nik ez dut oparia etxertarako behar. Etxertarako. Bai, katutxo bai naiz. Miau! Aia, kuidaus. Hore guak, Mr. Jaguar. Aio, papa, aio. Gian ibiltzen nekatuko. Eskerrik asko Barakaldo! Bat, be, ero... Igo gaiu moderno hauek trampa hutsa dira! Yeah.
baina hau da makinari alperra. Baina Felipe arrankatzeko ordua heldu da. Zametxe daukagu, bitu, loseko, arpa jotzen. Ai, zozin beharko dugu, lagunok. Bere izena Don Jose, ozenki, ozenki oiokatuko dugu, bai? Ia ba, eh? Bat, bi eta hiru. Don Jose! Don Jose! Ez du funtzionatu? Ia ba, beste aukera batekin probatu beharko dugu. Ia zer gertatzen da, Jose txorekin, bai? Bat, bi eta hiru. Jose txo! Jose txo! Aiene! Aizu eta ikustezagun ba, esnatzen den Pepe izenarekin probatu ingo dugu, bai? Bat, bi eta hiru. Pepe! Pepe! Aiene! Lagunok, azken aukera, bai? Pepito, ozenki, ozenki, oiukatuko dugu. Eta dena batera, bat, bi eta hiru. Pepito! Ozenki, hau? Pepito! Hey! Nire naiz Don Jose, ez da Josecho. Hauz Pepe, biba la Pepa, gora Pepito, eta kito. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Libertadea eskatzen diogu herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzera gaur garagu ona seketorri. Entzun herri maitea, alaitu jendea. Esusto handirik hartu gu hemen ikustean. Alde egingo baitugu festa maitzean. Eta itzuliko gara urrengo batean. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai.